Kaixo berria lagunok, zer moduz, egunkariak Sevillara bidali nau Atletikek eta Realak jokatuko duten Espainiako koparen finaleko berri ematera. Eta, bueno, saiatuko naiz bideotxo batzutan egunerokoak zer ematen duen zuei azaltzen. Eta lehen orduetan atera dudan ondorioa da finala ez dela existitzen Sevillan. Gauzak diren bezala, bere gordinean. Kalean ez dago afixik, ez publizitaterik, ez deus. Jendeari komentatzen duzunean, bai taksigidariei edo jatetxetako jendeari, ba, ez du, baltzenekien finala jokatzen zela asteburu honetan eta gehienek ahaztuta zeukaten. Badakigu finalen egunean Realeko eta Atletiko peinak saiatuko dira girotxoa sortzen, ez? Atletizaleek adibidez, ontzi bat alokatu dute Guadalquivir ibaian gora eta bera ibiltzeko. Baina agerikoa da, zalerik gabeko final bat ez dela gauza bera eta zaila dela hiri bat piztea. Estadioan ikusiko ez ditugun ilarak bai ikusi ditut elizetan, harrigarria da. Atzo bueltaxka bat ematen, ba, eliza guztietan oso jende ilara handiak ikusi nituen. Eta ilara hoien helburua bertako Ama Birjin eta Kristoren irudiak ikustea zen, bakarrik ikustea. Sevillan egun dagoen gaia Aste Santua delako. Bigarren urtez jarraian prozesioak eta hemen hain maitatuak diren prozesioetako frodi hauek ez dira kalera irtengo eta Ama Birjinen irudiak ikusi nahi duenak ba elizetara sartu beharra dauka. Askorentzat futbola erlijioa da, eta askoz diote futbola erlijioa dela. Baina Sevillan, gaur gauzkoz behintzat, eliza eta santuen erlijioak, estadioenak eta futbolizar handienak baino indar handiago daukat.